Aholku bikaina eman zidan biziki estimatzen dudan ene lagun batek behin batean. Zer esan zidan bada? Guztiok bizi gaituela faraoitsu batek, eta erne ibiltzeko, uraixe baitzen ridikulurik handienan sartzeko biderik egokiena. Gu handik ez oso aparte ere hala gertatu da, herritarren haserrea eta amorrua piztu duten hainbat eta hainbat faraoikeriekin, guztiak ere aurrekontu itzelekoak. Libra zaitez faraoi arropuz guztiez. Frogak nahi dituzu? Ona hemen bat. Zuk jakingo duzu izan ere, faraoi bat izan zela aspaldi batean Tutankamon zeritzana eta berarekin madarikazio bat zeramana. Bada ura ere gaur jaio izan balitz, Tutankume izango litzateke lehenik eta behin. Gero, oinez ikasiko luke, eta Tutankoinez izango litzateke. Gero, bizikletan ikasi bezain laster, Tutanbizi, Tutanmoto, Tutankotxe, Tutankamion eta Tutankabion. Azkenik, nola madarikazio baten mende bailegoke, istripu batean hilko litzateke noski, Tutan misil batek lehertuta edo. Eskertzen dizut aholkua, laguna. Arrisku handiaz libratu naiz eta. Zindagizut bide batez, ez naizela faraoien arrasakoa izango. Ez buru, ez bihotz, ez burmoin, ez odol, arranopol.